Herri eta hiri jasangarriak nahi ditugu. Dauden errekurtsoen ezagutzarekin, bertatik zein bizitza eredu eraman nahi dugun erabakitzeko eskubidea izan dezagun. Euskaraz bizitzea exigitzen dugu, erakunde publikotik sustatuta pribatuetara. Euskaldunak izateko eskubidea bermatua nahi dugu. Beste herrikoi eta parte hartzaileak antolatu nahi ditugu, herritik eta herriarentzat. Eta ez, ez dugu gaztei azarturik nahi, ez atxilotu eta torturatutako gazterik. Ehundaka kilometrotara espetxan aurkitzen diren gazterik ez dugu nahi. Hemen nahi ditugulako. Nahi ditugulako. Eta horregatik, gurekin egon ezin, baina borrokan jarraitzen duten gazte independentista guztiei, aupa zuek! Guzti honengatik bildu da gure aukera bakarra, aukera gaztea. Gure aldarrikapenak instituzioetara eramateko gazteon tresna berria, gazteon ahotsa berreskuratzeko aukera. Aurreikusi dezakegun etorkizun beltzari buelta emateko alternatiba erreala daukagu bildu. Bide luzea egiteke daukan alternatiba, berria eta ezberdina, denok osatzen dugun alternatiba. Aldaketa gure eskuetan daukagu, indarrak dauzkagu horretarako eta pres gaude. Gazteria bilduz, elkarlanean lan eginez, aurrera egingo dugu, horrek ematen digu indarra, horrek eramango gaitu askatasunera. Beraz, jarraitu borrokan, ametsak errealitate bihurtu daitezkelako. Independientziaren bidean, maiatzaren 22an, bete ditzagun hautetsontziak ilusioz eta kolorez. Euskal Herriaren oraina eta geroa garelako, gazteon garaia heldu da. Independentziaren garaia heldu da. Animo gaztea, gurea da garaipena. Gora Euskal Herria askatuta! Gora Euskal Gazteria!